Sute pila bat sortu zituen. Eta errautsak izaki horiek hortik ere datoz. Orduan dazkau. Eta gehiago gainera... Bai. Talka gaitik zuzenian Karibian sortu zian kriston tsunamia. Esaten du akoratzen beste Japoneko tsunamia, nolako txikizin duenean, kalkulatzen da 500 metro baino handik ezean olatu sortu zibala. 500 metro? 500 metro baino altu. Orduan, han inguruan, Mendik karagarrik, ez? Zein izan zian eraginak? Han, Karibe aldian, Mexiko eta Ipar-Amerikan, animaliak zuzenian zapaldu zian, onda espansibo eta bero eta energia horrek fiskalduta bukatu zuen. Tsunamia gaitik, koralak, kostaldeko landare guztiak, guztiz, utxituta. Eta hortik kanpo zeuden beste animaliak, esan dugu, beste hautza eta atmosferan zegoen beste zuten, kiak eta vaporizatutako material guzti horrek zerua ilundu. Eta iluntasun horrek sortu zuen fotosintesia egiten. Hau da, landariak ez dake argi, ezin du fotosintesia eta egiten dira. Zuten gaitik ere landariak askore egiten dira. Eta temperatura asko bapatian, bapateko Txiera, bai, Zaldia edo egontzan. Bai. Iluntasuna, hotza, eta esaten dute invierno nuklear edo deitzen zaion antzeko invierno nuklear edo deitzen zaion antzeko baldintzak eman ziala